Badakizu zertan aritu garen ikasturte honetan? Zeregin nagusi bat izan dugu, kultura kooperatiboa indartu eta zabaltzea. Bidezko energia trantsizio baten alde dihardugu, eta bide horretan, zuek izan zaituztegu aldamenean. Izarkom kooperatiba aizparekin lankidetzan, itzali sistemak piztu alternatibak kanpaina jarri dugu martxan. Eta elkarrekin Iruñeko bulegoa zabaldu dugu, giro ederrean gainera. Goienerren koordinatzaile nagusi berria daukagu, Maria Arretxe Leitzarra. Bazkideei errelebo aldaketaren berri eman diegu, zehatz eta gardentasun osoz. Goienerren euskaraz gara. Horregatik aurten ere euskaraldian parte hartu dugu, ahoak bizi eta belarriak prest. Edabideetan ahotsa eta lekua izan dugu. Aurten ere, artikulu, elkarrizketa eta erreportaje ugari eskaini dizkigute. Komunikabideak esan da, guk ere egin ditugu kanpaina bereziak. Esate baterako, tarifa indexatu berriak iragartzeko. Goienerren aintzat hartzen dugu bazkideen iritzia. Bidalitako gogobetetze inkestaren emaitzak eta ondorioak argitaratu ditugu. Goiener.com web orrian, chat zerbitzu berria estreinatu dugu, bazkideei arreta hobea eskaintzeko. Emakumezkoen euskal pilota babestu dugu, Gipuzkoako Federazioarekin bikote osatuz. Zenbait eskualdetan, energia erronkei erantzuna emateko prozesuetan parte hartu dugu. Herritarrei faktura energetikoen inguruko aholkularitza zerbitzuak ere eskaini dizkiegu. Nerbioi Ibai Zabalen, Uribe Kostan eta Gasteizko Zabalgan auzoan. Aurten Goienerren bulego ibiltariak, Lekeition eta Mainerun egin ditu geldialdiak. Herritarrei energiaren inguruko zalantzak argitzeko asmoz. Europara ere egin dugu jauzi, eta nola gainera. Reskop, Europako Energia Kooperatiben Federazioaren Gobernu Kontseiluko kide izendatu gaituzte. Ekarpen leiho berriak zabaldu ditugu sorkuntzako proiektu berriak bultzatzeko. Eta erantzuna, ezin hobea izan da. Egun gutxiren buruan lortu dugu eskatutako finantzaketa osoa. Eta horri esker jarri ditugu abian, auzo argi biziola eta auzo argi etxepe proiektuak. Genero ikuspegia taldearen ertz guztietara iritsi dadin, berdintasunerako bigarren plana finkatu dugu. Ez dugu azten Goiener mugimendu voluntariotik jaio zela. Goiener elkartearen eskutik, udan bizi txirrindulari biraren 3. edizioa egin dugu aurten. Bazkiden partaidetza indartzeko asmoz, lurraldez lurralde batzar informatiboak antolatu ditugu. Eta etorkizunean ipar izango dugun plan estrategikoa, modu kolaboratiboan lantzen jarraitu dugu. Nabarmen hazten eta sendotzen segitzen du bazkide, voluntario eta langileen kolektiboak. Eskerrik asko guztioi! Zuei esker eta zuekin batera jarraituko dugu energia berriztagarriak eta kultura kooperatiboa ereiten.